Aurrekoan, zure mezu baten bertsioa jaso nuen. Zuk ere Twitter kontua duzu beraz. Ara, zuk ere bai? Bai. Nik pare bat urte daramat Twitterren. Eta, jarraitzaile asko dituzu? Uste dut 60 piko ditudala. Tira, nik 21 besterik ez daukat. Denbora kontua. Eta, nori jarraitzen diozuzuk? Nik ezagutzen dudan norbaiti? Bueno, naiz eta jende interesgarri asko egon, ez diet denai jarraitzen. Nahiko selektiboa izaten naiz. Bai, ni ere hasi nintzen, ezagun guztiei jarraitzen. Baina mezuz betetzen zitzaidan norma eta zoramena zen. Bai, hala da. Nik horregatik lagun batzuei eta oso intereseko kontuei jarraitzen diet. Hori, lagun batzuei, euskarari buruz kezka duten pertsonei, esteka interesgarriak ematen dituen jendeari, egunkariei... Egunkariei? Twitterren irakurtzen dituzu egunkariak, ala? Ez, berri batzuk baino ez. Naiz eta berria erosi egunero, gustatzen zait beste egunkari batzuetako berri batzuk irakurtzea. Eta futbol taldeei, kirolariei, ez diezu jarraitzen? Ez, naiz eta oso futbolzalea izan, ez diet jarraitzen. Topikoak esaten dituzte bakarrik. Eta esate baterako, naiz eta musikazalea izan, musikariei ere ez diet jarraitzen. Hoiek gehienetan publizitaterako erabiltzen dute Twitter. Aktoreei eta? Ez da ere. Ez, gehien bat lehen esan dizkizudanei. Bai ba, zu bezala hasi beharko naiz ni ere. Interesgabeko gauzak heltzen zaizkit niri. Honena, bertsio ikasu egitea izaten da. Norbaitek zerbait interesgarri bota badu, eta norbaitek bertsiotu badu, naiz eta ezagutu ez, hasi jarraitzen horri. Agian gauza interesgarriak etorriko dira. Bai, kasu egingo dizut.